gozatu nahi baldin baduzu, baldintza erreala. Ba, baldin ba. Kaixo guztioi, saio honetan ekintza batzuk egiteko zein baldintza bete behar den adieraziko duzue. Nik, adibidez, oporretan urrutira joatea erabakitzen baldin badut, aurretik bidaia ondo prestatzen dut. Baina, hemen inguruan gelditzen banaiz, improvisatzea gustatzen zait. Zuek, nola antolatzen zarete bidaietan? Begira zer esaten dion dendariak Mikeli. Janaria prestatzea gustuko duzu? Tira, ikasten ari naiz pixkanaka. Ba hori da arrazoia. Sukaldean gozatu nahi baduzu. Erosi hau. Tori. Zer da hau? Eltze bat, presiori gabe. Nahikoa presio badaukagu egunerokoan, ez da? Bai. Baldintza adirazteko, menpeko esaldian jartzen dugun baldintza bete behar da. Esaldi nagusiko ekintza betetzeko. Baldintza adirazteko, egiturarik erabilienak dira ba edo baldin ba. Ba aurrezki bada, aditz laguntzailearen edo trinkoaren aurretik jartzen da. Egitura hau da. Lehenengo aditz nagusia, gero ba aurrezkia, eta ondoren aditz laguntzailea jarriko dugu. Ikusi baiezko esaldi hauek. Kanpoan afaldu nahi baduzu, aurretik deitu egin behar duzu. Geltokira berandu iristen bagara, trenak ies egingo digu. Eta ezezko esaldietan honakoa da egitura. Aditz nagusia, gehi ez, gehi ba aurrizkia, gehi aditz laguntzailea. Berogailua pizten ez badute, oztu egingo dira. Ondo ikusten ez baduzu, esaiozu medikuari. Kontuz, ez dira baldintzazko eta baiezko esaldiak nahastu behar. Zatoz azkar, badator autobusa. Hori baiezko esaldia da. Tolosako autobusa badator, esadazu berehala. Hori baldintzazko esaldia da. Batzuetan baldintza horri indar handiagoa eman nahi badiogu, baldin partikula erabiliko dugu. Bi modutara erabili ahal da partikula hau. Batzuetan, ba aurrizkiaren aurretik jartzen da. Eta beste batzuetan, esaldiaren hasieran. Normalean, baren aurretik erabiltzen da baldin. Ikusi adibide hauek. Janaria hotza baldin badago, ez dut jango. Ezezkoetan, ba aurrizkiarekin bezala erabiltzen da. Ez, gehi baldin, gehi ba, gehi aditz laguntzailea. Laguna afaltzera etortzen ez baldin bada, abixatuko dizut. Esaldian nabarmentzen den elementua hau da. Galdegaia, aditza bada eta aditz hori trinkoa bada, baldin partikula beti erabili behar da. Adibidez, baldin bazoaz, abixatu, mesedez. Baldin badakizu, zergatik ez duzu ezer esan. Bete baldintzazko esaldietako hutsuneak. Kanpoan afaldu nahi baduzu, aurretik deitu egin behar duzu. Geltokira berandu iristen bagara, trenak ies egingo digu. Zein da zuzena? Laguna afaltzera etortzen ez bada, abixatuko dizut. Edo, laguna afaltzera etortzen ez baldin bada, abixatuko dizut. Biak dira zuzenak. Beste adibide bat. Baldin badakizu, zergaitik ez duzu ezer esan. Hala, badakizu zergaitik ez duzu ezer esan. Zuzena da, baldin badakizu zergaitik ez duzu ezer esan.
Baldintza erreala baiezko esaldietan. Baldintza erreala ezezko esaldietan. Baiezko esaldiak eta baldintzazkoak bereizi egin behar dira. Baldintza, baldin, partikula erabiliz. Baldintza, aditz trinkoa galdegaia denean. Agur eta laizter arte.